Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaur bi elkarrizketa izango ditugu. Lehendabizikoa, Jera Agirre, Udara CaixaBank txapelketari buruz hitz egiteko. Eta bigarrenean, Aitor Sola etorriko da, Zangozako mankomunitateari buruz hitz egiteko. Lehen aipatu dugun bezala, gaur Jera Agirre gurekin dago. Kaixo, Jera. Kaixo. Zer moduz? Ongi lanpetuta, baina ongi esan barko du. Beno, hasteko, zer da Udara CaixaBank pilota txapelketa? Bueno, urten guretzat txapelketa berri ez. Azkenen udan normalen guain arte plazaz plaza txapelketakin bakarrik ibili izan ga, baina urten CaixaBanken eskutik aukera sortu zen Udara CaixaBank txapelketa antolatzeko. Egia da gizonezkoak beti udaro CaixaBank masterra jokatzen duela, gizonezko profesionalak, emakume profesionalak ere bere aukeratxoa izateko CaixaBankekin harremanetan jarrita txapelketa berri sortzeko aukera, eta txapelketa berritzailea eta gustora ez, udane olako txapelketa antolatzeko aukera izateagatik. Bai, orduan, soilik emakumeak parte hartzen dute txapelketa honetan ez? Bai, guk bakarrik emakumeen artean konpetitzen du, eta hau 6 bikotek jokatzen duen txapelketa da, dena emakume pilotarik noski, eta horri biliko ga ez, uztailak 25 hasi zen garesen, eta urriak 4 arteko txapelketa izango da. Ongi, eta ze garrantzi du bakarrik emakumeak parte hartzea? Azkenen argi dago ez, kirol askotan bezala bakoitzek fisiologia dela eta emakumeek eta gizonezkoak kirolen beren arlo berezitu behar duela, emakumeek gure bidea egiten nahi ga, asko kostatzen den bidea, baina bide berri bat, eta opozik ez, azkenen guk ere lortu du ez, ados pilotatik emakume pilotarik profesionalak izatea, eta bide horretan beste urrats bat ez. Txapelketa ados pilota eta CaixaBanken artean antolatu da. Ze suposatzen du zuentzat CaixaBank zuengan apostatzea? Azkenen argi dago proiektu hau aurrera ateratzeko babesleen behar hori ezinen bestekoa dela ez. Azkenen kontratu batzuk daude, aurrera eraman behar da proiektu guztia, eta CaixaBank bezalako babesle indartsu bat guregana hurbiltzea garrantzitsua da ez. Hau izan da lehenengo aldia antolatzen dena txapelketa bat honelakoa? Udan kasun, Udara CaixaBank hau berri dela esan du, baina urte guztiko lehiaketa bermatuta daukagu ados pilotan, eta egia da binakako txapelketa potente bat egiten duela, urtero hori da pixkat gure txapelketa garrantzitsuna, baina udari dagokionez berritzailea eta indartsu sartu den txapelketa bat bai da Udara CaixaBank. Eta nola dago pentsatua jokatzea txapelketa? Denek denen kontra edo... Bai, hori esan dizotez, 6 bikote daudela txapelketa honetan, orduan liga fasen bikote guztik elkarren kontrariko ga, 5 partidu izango die, eta gero ja txapelketako liga fase hori bukatuta, lehen bi sailkatuk zuzenen pasatuko die final hori jokatzera, urriak 5 Labrit pilotalekun. Bai, eta zenbat egoitza hartu dituzte txapelketa partiduek? 14 egoitzetan ibiliko ga, esan Nafarroan zehar, Gipuzkoan, Araba, Errioxan eta Bizkaian ere badu jardunaldi bat, orduan Euskal Herri guztien zehar jokatuko den txapelketa izanen da, eta finala Nafarroan izanen da. Txapelketa handia Labriten jokatuko da, ezta? Ze suposatzen du zuentzat hori? Labrit beti berezie da, ez? Azkenen guretzat oitzen ere aiga, ez? Askotan hurbildu garelako bertara, eta adibidez orain San Fermin torneoa bertan amaitu delako, baina beti Labrit pilotaleku bat Iruñan erdin eta dauken xarmakin beti pilotarintzat berezia izaten da. Eta, nola? Txapelketa ez da soilik ez da soilik Nafarroan jokatzen ari, ezta? Nola antolatu dituzue partiduak? Bai, azkenen gure lana da udaletxekin harremanetan jarri, eta ikustea ez, interes da hon txapelketa hau beste tokitara eramateko, eta esan udaletxe eta herrialdeetako demanda horrekin oso pozik ez. Azkenen emakumeen pilotare beraien herrietara eraman nahi du, eta horrek aukera eman diu, ez bakarrik Nafarroan gelditzeko, ez? Euskal Herri guztira zabaltzeko txapelketa. Bai. Gizonen partiduak ETV-an ikus ditzateke segidan, zuzenean.
Zuen partidak zuzenean ikusteko aukera algo da? Bueno, azkenen hortan ere ikusita edo esan duzun bezala ETV gurekin ez da hola zoritxarrez, guk gure kanal propioa du YouTubeen, eta hor YouTubeen Udara CaixaBankeko partidu guztik ikusteko aukera dago, lan handi indare hori etxeetara gure partiduak eskaintzeko bide horretan, eta nik uste gaina oso retransmisio txukun batekin aukera polite daola ez, gure partidun jarraipena egiteko. Bai. Zein da horrelako txapelketa bat antolatzearen xedea? Azkenen pilotarikan aldetik jokatu nahi du pilotarik, astebururo, kasu honetan asteburuz, astezre partiduk izaten die, baina txuriz jantzi, lehiaketatan aritu, eta batez ere partiduk izan, ez? Eta bai txapelketa honek, bai ados pilotak antolatzen duen guztiek aukera ematen dio pilotariri pilota partiduk izateko, eta azkenen berea den lan hortan jarduteko. Uste duzu horrelako txapelketak pilotan ibiltzen diren emakumeak taldean trikotzen dutela? Azkenen guretzat oso garrantzitsua da lehiaketa bermatzea, eta batez atzetik datozen entzate ikustea erreferente bezala hor goien emakume pilotari batzuk daudela, profesionalak diela, horrek beti atzetik ere aurrak ekartzen ditu, ez? Eta guk gaur egun pilota eskolan 40 aurretik gora dauzkeu gurekin ikasten, pilotan jokatzen ikasten, eta beti ilusio berezi izaten da beraientzat, ez? Referente horiek sortze eta hor izatea. Aski. Ez dakit zerbait utzi dugun edo zerbait gehiago esan edezun, zuk? Ez, hori ez, jendea animatu ez, badaola uda bete-betea emakumen pilota segitzeko ere bai, eta aukera du norok pilotalekuta hurbiltzea emakumen pilotaz gozatzeko. Beno, mi esker ona etortzeagatik. Bale, zuei, eskerrik asko. Lehen aipatu duen bezala, gaur gurekin Aitor Sola dago. Kaixo Aitor, zer moduz? Egunon, ongi tatzuek. Ongi baita. Beno, lehenik eta behin, zer gertatu da Zangozako mankomunitatean? Legealdiaren hasieratik konturatu gara gauzak ez direla ongi egiten, eta urte honetan argitaratu dugu horrela izan dela. Legealdia hasi ginenetik, pasaden astea arte edo, ikusi dugu presidentzia babes guztiak ez, baina babes pila bat galdu dituela, eta egonkortasun hori, behar genuen egonkortasun hori galdu duela. Berez, elkartu ginen asanbleakide lehendakaritza hori aldatzeko. Ikusi dugu zenbakiak ez zirela onak eta funtzionatuko modua ez da ere. Berez, alternatiba bat sortu genuen eta hori egin genuen. Bai. Zein ziren zentsura mozioaren arrazoi nagusiak? Nagusiena zen, esan dudan bezala, egonkortasun hori galdu zela. Mankomunitatearen egoera oso larria da ekonomikoki eta funtzionamenduaren arloan ere. Eta, ikusi dugun bezala, esan dudan bezala ere, babes guztiak galdu zituen, eta horregatik planteatu genuen zentsura mozio bat. Eta nola erreakzionatu du oposizioak? Momentuz ez dakigu. Ikusi dugun bezala, eta ikusiko dugu hurrengo astean, baina nik imaginatzen dut ez dutela hartu ongi. Nire ustez, eta ni lehenengo pertsonan ez da egoera erosoa. Hauetako erabakia aurrera eramatea ez da erosoa, eta nik uste dut beraientzat ere zaila izango dela. Bale. Zein dira zuentzat lehentasunak presidente berri gisa?
Jakin behar dugu zein den mankomunitatearen egoera, benetazko egoera, ez? Uste dugu ez dakigula ongi zein den egoera. Horretan gaude, aste honetan horretan lan egin dugu, eta, bueno, zenbakiak espero genuen baina okerragoak dira. Eta hasteko nik uste dut nahiko dela zenbakiak ateratzen badugu ongi eta hori, jakin behar dugu zein den benetazko egoera. Bai, eta zein izango da mankomunitatearen gobernu talde berria? Bueno, ezin dut izenak, zehatzak esan, baina nahi duguna da behintzat permanentea, nahi duguna da talde anitz bat izatea, jende desberdinekin, herri desberdinekin permanente bat osatzea, zen gauden egoeran atera behar gara guztion artean, berez aniztasun hori lortu nahi dugu eta horretan lan egingo dugu. Zein ekimen berri proposatzen dituzu? Bueno, gure lehentasuna da aurrekontuak ateratzea, aurtengo aurrekontuak. Hurrengo urteko 2005aren aurrekontuak ateratzea ere, zeren esan dudan bezala, mankomunitatea geunden blokeo horretatik atera behar gara, eta nik uste dut garrantzitsuena dela hori, ez? Guztion artean akordeak lortzea, edo behintzat ahalik eta jende gehiago lortzea, ez? Akordio horretan, baina martxan jarri behar dugu mankomunitatea. Nola hobetuko duzue mankomunitatearen egoera ekonomikoa? Bueno, hasteko aztertu behar dugu nola dagoen, eta hortik aurrera pentsatu duguna da inbertsioak derrama bidez ordaintzea, eta horrekin eta ditugun arlo guztiak kontrolatu behar dugu. Pentsatzen dugu ez dakitela zer ordaintzen duten edo nola funtzionatzen duten arlo guztiak, zerbitzu sozialak, ez ura, ez hondakinak, jakin behar dugu zer den beharrezkoa, zer ez, eta hasteko aztertu behar dugu dena eta gero ikusiko dugu zeintzuk diren proposamen zehatzak, ez. Aipatu duzun bezala, blokeoan, ze neurri hartuko dira gainditzeko? Bai. Mankomunitate hau funtzionatzen du asanblada batekin, permanente batekin, eta gero dago presidentzia, ez? Gaur arte, permanenteetan hitz egiten zen gauza batzuetaz, ez denetaz, baina batzuetaz, eta jendea joaten zen herriek, permanentean ez ziren herriak joaten ziren asanbladara bozkatzera. Lehenengo neurria da aukera behar dutela herriak bozkatu baino lehen, jakiteko zer bozkatu behar zen, zertaz gauden hitz egiten, eta behintzat proposatzeko aukera izateko asanblada iritsi baino lehen, ez? Ireki nahi dugu mankomunitatea, egoera oso larria da, eta uste duguna da jendea proposatu behar du eta parte hartzeko aukera izan behar dutela. Noski. Eta zeintzuk dira dinamika berriak sortzeko proposamenduak? Momentuz esan dudan bezala ezin dugu gauza zehatz esan zere jakin behar dugu zein den egoera. Oso argi dugu, mozioa sinatu ditugun herriak, oso argi dugu zenbakiak erdigunean jarriko ditugula, hori da batzen gaituztena, egoera ekonomikoa aztertu behar dugula eta
zein den, egoera zein den jakin ostean, horretara jarriko dugu irtenbideak edo. Nola bermatu da kalitatezko zerbitzu publiko bat eskualde osoan? Bueno, uste dugu dagoen zerbitzua ez dela ona, baina ez dela txarra. Aztertu beharko dugu teknikariekin ere aber zein den dugun zerbitzua eta zein izango litzateken egokiena eta segun eta nola dagoen egoera ekonomikoa bilatuko dugu aber nola iritsi gaitezken ez gauden tokitik ez egoera egokien horretara. Zer erreakzio izan dituzte mankomunitatearen lankideek aldaketa honen aurrean? Nik esango nuke oso ongi hartu dutela. Bai. Gu ilusioz osoz sartu gara lan egiteko gogoekin eta hori nik uste dut ikusten dela lehenengo egunetik. Egia da guztuan gaudela, jendea oporretan dagoela, ez dela hilabete ona sartzeko lan egiteko, baina ikusi dudana nik uste dut hartu dutela ongi. Ilusioz, lan egiteko gogoz, nik uste dut, bai. Zein izango da zure lan metodologia berria? Esan duan bezala, nik uste dut egoera larri honetatik ateratzeko guztion laguntza edo guztion proposamenak behar ditugula. Nahi duguna da mankomunitate hau irekitzea, gure ustez ez da egon ez zela mankomunitate irekia. Niri gustatuko litzaidake jendarteari irekitzea ere, behintzat informazioa zabaltzeko. Gero, egia da zaila dela jendarteatik iritziak edo proposamenak jasotzea, zeren 3 udalerri dira, eta jende pila bat da, eta zaila da hainbeste irekitzea proposamena jasotzeko, baina nik uste du jendea jakin behar duela zein den mankomunitatearen egoera, zer egin nahi dugun, zeintzuk diren gure edo beraien ekintzen ondorioak, nola jarraitu nahi dugun hemendik aurrera, nik uste dut oso ongi legokela hori. Denok batera joateko. Hori da. Vale. Zein dira lehentasunezko arloak hurrengo hilabeteetan? Aurrekontuak kontrolatu behar dugu hondakinen zerbitzua, lizitazio batzuk atera behar ditugu eta zenbakiak eta zenbakia bai, atera behar ditugu kontuak ongi, bukatu behar dugu 2024a positiboan, eta guretzat horiek dira lehentasunak. Nola bideratuko dira mankomunitatearen baliabideak etorkizunean? Ez naiz gai galdera hori erantzuteko, zeren gure proposamena da 0 bat bilatzea, ez? Orain, minus ez dakit zenbat mila eurotan gaude, eta 0 hori bilatu behar dugu, eta hortik aurrera beste pauso izango da. Ez dugu ikusten noiz izango da. Ongi legokela 2026an eta 2027an huts batean egotea hori begiratzeko eta eta proposamenak jartzeko, mahai gainean jartzeko, hori aurrera eramateko, ez dakit zer aterako dugun, baina
Asteko 0 bat hori jarri behar dugu. Bai. Saiako zarete. Bai. Zein egitasmo aurre ikusten dira eskualdeko garapen ekonomikoa bultzatzeko? Zaila da galdera, zen esan behar duena egoera ez da ona eta hasteko lan egin behar dugu egoera ez dakit, hemendik urte terdi batera ona izateko eta hortik aurrera ja begiratuko dugu edo pentsatuko dugu ber zer egin dezakegun edo zer ez, baina momentuz lan pila bat dugu egoera hau hobetzeko behintzat. Eta nola integratu dira hiritarren iritziak eta proposamenak? Nik uste dut, esan dudan bezala, zabaldu edo ireki behar dugula mankomunitatea. Hasteko informazioarekin. Zen jendartea jakin behar du nola dagoen mankomunitatea. Nola dagoen, zer gertatu den, zeintzuk izan behar diren lehenengo erabakiak, jakin behar dute. Lehenengo proposamena edo egin behar dugun lehenengo gauza da hori, zabaltzea, irekitzea jakiteko. Eta nik uste dut jendartearen proposamenak daude bigarren pauso batean, hasteko zabaldu behar dugu gure proposamena eta gero ikusiko dugu nola hartu beraien proposamenak. Eta ze neurri hartuko zenuke proposatuko dira gardentasuna eta parte hartzea areagotzeko? Bueno, hori egia da akats bezala hartu dugula, aurreko presidentziaren akats bezala. Zeren ez da asanbleakideei bidaltzen ziguten informazioa edo, eta nik uste dut hasteko gure artean edo ez dakit, asanbladisten artean zabaldu behar dugula barneko informazioa, baina kanporatzeko aukera izango dugu ere. Zabaldu behar dugu ere informazioa kanpora, jendea jakin behar du zertan gauden, zertan ez gauden, eta garrantzitsuena jakin behar dute zergatik. Zergatik gaude gauza batean, edo ez bestean, edo zergatik joan behar gara alde batetik edo ez bestetik. Bale, bukatu dugu, ez dakizu zerbait gehiago esan nahi duzun, edo... Ez, ongi dago, galdetu didazu denetaz, eta bai. Beno, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, zuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.